Eso es, Bobby. Mucho, mucho, Bobby. Ahí, que ha llegado Bobby. Mucho estirado, mucho estirado.
Zatiaren erdira iritsi gara, eta beraien zortziari baloi aurrera galori zaio, baina ez dakit zer pitatu behar den hain. Zigur kolpea, ez da? Bilduaren handa bizet, baina Kapitaina beste jokalari batzuk bilduko dira, kapitaina eta beste jokalari batzuk bilduko dira, ez dakit txartelen bat baterako duen. Bai, eta txartel horia. Baina ikusiko dugu zein dan bere zenbaki ez da ordizi bat ez da bezautzen. Arrasateko ja jain gozu baina guk esaitun bizkarra ikuste ginen, zenbaki, Esango nuke bi zenbaki dela, baina ez nago bate seguru baina. Estela esan, Twitterren badugula hashtaga. Bai? Larunbatak Altamiran. Epa, bakizue ba, ikusten nahi izaten guztik, animau. Ba ez, bata ustez. Hemen ikusten dugu, Oier, Aturmendi, jokatzeko prest, baina lortzen ari diren elkar. Baina honek dauken txarrena 10 minuto bat gutxigokin jolasten emarko diela. Pilerra izan dugu aldaketa imartua, ez da? Bai, ze... Txatzea, ez, baina ematen du alaren moldauko dela. Ez da bat zekatu induen hor. Eta ateraena bata. Urko Laskano. 5 minutu... Ama. Tento zebe noi ikusi nahi. Eta berriz ere, uztartzea jokatuko dute bilbotarrek. Nahiko motela izaten ari dira azkeneko minutu hauek, urtizintzako hobe, urtizi arrasantzako hobe, bat gutxigo nola garen hobe, geruzta gutxigo jolastea. Oso serio, bilbotarrak uztartzean, eta berriz ere zigor golpea. Dartxo ari dira. Bai. Esan igual, bai, Ordiz Arrasatekiko gaztea. Ez, orokorren esan nuke. Bai, aurpegitan da oina hori zaie. Bai. Eta baina Bilboko bat emat ikusi gola. Xiat, uda gehi ikusi jona, baina alare, nahiko gazte ematu be. Bai, bain Jonut sartu da zelaian. 22 zenbakiarekin. Bai. Ez dakit, baten bat atera beharko da. Aimar Hernandez. Haure mutiko gaztea. Bai.
Aurten ez to suerte gehiago izan da, ez to gehiago jokau, baina, bueno, bain Arrasatekin tratu honekin, Bai. nik uste hain hasiko dela. Respeto hau zuen zelaite atera da. Bai, ondo, Bai, garran ez dela. gustatzeko, bai. Tipo legala da baita, Aimar. Bai. Bueno, eta bain estrategia aldau eta tuxa jokauko du bilbotarrak. Bai, ikusi ustartzen ondo ibili da, baina ez du emaitzik lortuta. Arrasateko nalde esan behar dana da, mele baino deixente hobe, gol daudila tuxen gaurko partidun. Aber ba? Bitartean nuri gusten du Aimar eta Marrazeina Bai, elkarrizketan. ez dakit oso Zer ondo ulertu diren. komentatuko? Euskalo, bate daki. Bai. Mola, lurrera erori da, Bai, ikusi, guain hor norbait oso indartsu sartu harrakea. bai. Nor ez daki hor, nahastean. Iñaki Laria izango zelaga, baina ez nago seguro. Baiteke. Eta, baloia erreskuratu dute Arrasatearrak. Bai, uste gol Juan Masal bat antolatzen atakea. Bai, pena, aurrera alde egin dio baloiak eta barruga. Muntxe gora. Segua. Bueno, Horrelako gustora ikusi dugu haien mankiotik, baina oraindik partidua ez dago erabakita inondik inora ere, orain. ez. Zer esango Hain zen zelaia junda. Arrasatearrei oain? Bueno, zer esango dio beraiek, ez? Bai, bai. A ber, ikusiko dut, a ber, nola erreakzionatzen duten. Hore, hasiera ona izan da, guain denbo asko gure zelaien, ni uste falta zegula aldentze baloia. Bai, ez baloian jabetza eduki eta... Bai, eta baino bai haien zelaien, lasaitasun gehiokin, presio gutxiokin. Aber, ba, Baina guain jokalari bat gutxi da. zai izango da. Bai, baina bueno, ikusiko guain alare Leicester sartuko beste busu minutu. Bitartean han ikusten geu. Bai, Gonzalo. Bai, diremos en castellano también, que ahí vamos a Gonzalo que va a calentar ya. Siempre hacia el minuto 20 solemos salir a calentar. A ver si tiene oportunidad de disputar algunos minutos. Seguro que sí. Bueno, le hemos visto con muchas ganas. Sí, concentrado y... Sí, siempre entrenando con bien intensidad y por fin parece que va a poder volver. Ez gare bate eroso errera zizketan, así que euskera pasako da ditze. Tarteka behar dunak ulertzeko, ezta? Bai. Ingo dela esfortzu, Jo, gazte ziela esan deuleno, baina hemen banda honetan Ba, da. ba. Ez da hil lau edan, ez da izaz emak edan, baina... Jo, bata. Bai. Horrek urte batzu jo dauzke, Bai. Dios. A ber, ba, bain. Baina esperientzia ere ondo txartzen da. Bai, noiz Ezta? behinka. Bai. Denetio egin behar da ekipo. Bai. Zuen ruin, denentzeko, ezta? Hoi ba, ikusten nahi dan baten bat, hola, bildurrez baldin badau heldu xamarra dela, etorri lasai. Ondo pasatzen dugu. Bai. A ber, ba. Nios, aurre garitza jo, hobe. Horiz Arrasatek beresuratu du. Bai. Baina Berriz ere. berriz ere Bilbok beresuratu eta, bida, uztartze orain Horiz Arrasatentzat. Oain da garaile, eskua jolasteko eta disfrutatzeko, korri pixkatireko. A ber, zemuz moldatzen da Aitzol, bere hiru laurdenak gidatzen. Bai, ikusi ezan dugu, hiru laurden guztik, Aitzol izan ezik eta bueno, Juanma salbatze izan ezik Arrasatekoak direla. Beraien artean ere seguro ondo gertu behirela. Bai. Ondo uztartzen. Bai, horrengoan gogor etxi diote, hor ikusten dugu. Sartu Vale, dela, ondo. Berrak hori, eta Bakarrik joan da. Bai, baina, alare, gordoet, raketio alde egin du, horiak, eta berez ere berreskuratu dute. Baina Ordizikoan alde berriz ere. Zigor golpea, Ordizia Arrasaten aldean. Raken gaina botatzeagatik. A ber, ba, ustiko txugune botatzen duen Aitzolek eta hortxe 5 metroa jartzen gen atakatzen. Suertatibak altu baina, bai, seguro, bai, bida luze eta politia. Bosteko marran ez da utzi, baina, bueno, nahikoa. Horra, arrisku iztela duela, ensai dute atariko zitzak eta onda nahi eta dutako zen. Bai, baliteke bai. A ber,
hain pazientzia behar du. Behin nauntzaino, hainbeste lani nauntzaino iristeko eta baloia behar dugu. Aurre inez, oso ondo? Bai, behizaren 22 hau beharrean nuen ez da? Bai. Baloia meten du oso ondo. Oso ona? Galuraino. Kaze nolako entxegua, ederra. Ama bizemak eritu zait. Baita neire. Andoni Narraiza, bai. No, ba, Txukun askoa. behon daizula. Bai, hor. Amago hain ez? Bai, eta Jaltxua. defentsa, jo, ez zon gehiari bazkalduko, bete jandota. Eske esan deus siesta ordu dela eta... Baliteke, bai. Harrapa egin dio, Bai, esan behar nu, justo, ez zala aukera duen askoa jokatzea hor, hain defentsatian gertu eta, baina oso ondo. Bai. Nik uste, nik uste kamara seitu ingo zen sentibu hortan pasea imanda zola sinistuta. Ba, euskalo, etxekoko jakimotze hori. Bai, izango guzua. Orain, esan behar dugu ordiziko goituta gare aitzolek ostikatzea, baina ikusten dezakegu gaurkoan. Launikako jokalari zena. Eiko Moralesek ostikatuko duela. Bai, izen berezia. Bai. Inoiz entzungo nengoen, baina. Ba. Ikus ezagun. Printzipio zeneko berresa, dirudi ez da. Bai. Nik eduke sartuko, baina, bueno, eska nik ere. Baina, bai, barrua. Beroketan nahiko txukunen bota ditu, así que konfiantza guztia dugu, eikon duan. Aber, bain, zemuz ulertzen dien elkarren artean euskie kontran dugu, Bai, oipena. Bueno. Hor, Oierra Zurmendi ere atera da berotzera. Bai, dana gaitien ikuste berotzen. Bai, beira, hemen guda den tokitik ez dugu oso ondo ikusten, baina eta zigor golpea ordizen, baina norbaitek min hartu du. Bai? Juanma Salbate, Juanma Salbate hor dugu, ez dakit. Bilbokoa izango, bai, Bilbokoa. Bata agian. Bai, beida, bai. Bai. Ez, bida, amarra. Amarra. Baina printzipioz altxatua, ematen duzuela arazorik, azken askotan hasierako kolpe hori ez da. Bai, gorra izaten da. Bai, hori pasan ondoren. Berriz jokatzera. Bai, min handik ez du izango piargo izen, sentituko do gehiago. Bai. Hora beste, gara bardo batzuk gine bai, jetxikoa mina. Bai. Partidu eta ero. Aitzolek ustiko txukune botatzen duen, eta haien zelaien jolasten hasten ginen izte. Kuriosoa bat, nola zor golpetan ustikatzen bat ibiltzea eta ero makietara beste bat, baina ez du hola modatzen manua gara. Trato egingo zuten agian. Bai. Nik agetara eta besteak tuxetara. Bueno, aia jakingo dute. Argian papera gora izan jokatu eta bat aukeratzeko eta... Euskalo, gero galdetuko dugu. Bai. Leicester, pentsatzen dut txartel hori ateratako jokalaria berriz ere zela sartuko dela. Bai, Urko Lazkano. Hala ere hor aldaketa egon da, beraz ezakit... ez baina aldaketa imarren gatik izan da. Bai, ez dakit Sartu ginen. Euskalo nola konponduko diren. Bai. Oain tuxian Iñaki Lario jaurtitzen, ea, zer jokalde egiten duten. Eta oaingoan bai, Tuxa oso txurun atera da, nola bilatu dute. Eta, aurrerantz doaz. Bai. Ja, bain, irula horren ez joa galdi, aitzole baloia. Eskutan, eta alde egin dio pena. Gaina, berreskuratu egin du Juanak. Epaiak ez du bat zerpitatu, hobe, uralde. Bai. Aurrea, ondo, metro gira gaztez. Bai. Ikusten dugu aurrelarik nunen behar duen bakiela, eta ben gaurrea gaindi. Barroa hor jo nut, ez da? Bai. Horrein indartzu sartu da. Motiko handia da, Jonut. Bai. Aitzoleko amabirekin jokatu du, eta Andoni Arrezarekin. Intxoia sartu den Bai. jokalaria. Bestan bila zefanok.
dute baino. Orain Pase luze. Ondo harrapatu du Joseba. Bueno. Bai, ondo kontserbatu gaia. Oso txugun, Arrasatearrek. Garai, aurrera. Bai. Ondo baloia, Etzolekin. Ibaiek. Ibai izan edala. Bai. Opa, Alaia alaia du. Bai, pena, baina. Zigor golpea, Bilbotarren alde. Ez? Ez? Bai. Zai ba. Keinu bidezoi adierazena izan digu epaileak. Erasoan oso ondo Arrasatearrak hobetzeko puntua eta esatekotan sakontasuna o profundidade falta fuerterak da handi izango zen, baina, hemen dator. Bai, Bata. Urko Lazkano bueltan da, bere 10 minutuak kanpoan egin ostean. Eta txukun, Arrasatearrak bat gutxi gorekin eta entxegua lortuta, así que perfecto. Baina, beste entxegua lortzen du. Bilboena, Bai. luzea. Ederra izan da. Hemen, Bilbotarren animoa gaitzen dira. Dios, Ordiziarre gehiago animatu beharko lukete. Bai. Bero dainot. Bai. Hemen kristalen atzen beretu ikin da gozkik. Bilboko Tuxe ederra. atera bain bai. Eta gurutzea egin dute. Nefilariok bete jundu, baino orain berrezelanera eta mola ian formatu dute, baina ez ondo bilia Bilbokoak. Eta zigorko urtea. Bai. Bilboren alde bain joko txarrean ari gara sartzen, ez da hor zigorko bat abesteren atzetik eta ondorioz Bai. metro gari galduz. Metroa galtzeko aukerarik erresina zigorrolpeak egitea da. Beraz, ekidin egin behar dira horiek. Eta, Antoni, bero aipatu duzu eta denbora guzti nizketan egarri pixkate onuzkio gaukeu. Bai. A ber, laizte deskanso eritxuko bat eta... Har baten baguta zagordatzen den. Bai, gaueko pixkatu ingo deu. Esan... Gorkak helarazi digula... Jadanik... Bazkaldu duela, hamburguesa iruditzen zait. Bai. Zu zerren hartuko zen dugu entxo bertan. Ni bentsi bertan ondo joan da hau. Bai. Baina, bueno, lehenengo zatia egukau eta pintxo pantago joan beharko dugu ire. Bai. Esfortzu ingo, ez? Olako gorputzea beste da, nola mantendu, Zain mantendu, da. Bueno, gure historia kontatzen nahi, baina partida Bai, interesante aurrera dabil, Bai. Bilboko guize gure 22 plantel dira, baina beste zigorko Bai. Hor ikusten dugu 10 metroak ez ditu zer arroxetan, baina epaia ez da bartu. Jo- Oso ezer adirazi bentsat. Jon utzen jokalari hura eta gutxi jolastu du bere izan zer eta mendik arauak ez ditu oso ondo Bai, ezagutzen. ikusten zagoen hemen denbora gelditu epaia. Eta txartela. Uste, bai, kalera dauka norbait. Eta Jon uti izango da nik uste. Bai. Jon uti deitu dio. Bai, azkenean hor, ez behar emazioen plakatzen agian barruaren jazi joan. Eta hortxe txartel horia, beste txartel hori bat, ez da bat ere mesedegarria guretzat ikusi dugu lehen ere txartel horia denen lehenengo saia eskotik gutela. Bai. Gero reakzionatzea lortu dugu, baino reakzionatzea baino antizipatzea ez da inoak. Bai, hori da, Askotan esaten dute gure entrenatzaileek ere. Ez da Jon utek ulertuko zuen zergatik atera duten txartel horia daina. Seguro gero esplikako dira taldekidek. Eta ez da Arrasatearrentzat seinale ona. Zati batean bi txartel hori, bata bestearen jarraian ateratzea. Ez. Eta berriz ere uztartzea jokatuko dute Bilbotarrek. Gogotxu daude, gogotxu. Haragi jaleak, Bai. Hamburguesa bai, horiek bai. Doble baina. Zer muz defenditzen den. Ikusten dugu Bilboko bankiokoak ere bultatzen direla, ez da aldaketarik egingo duten, edo agian barrura sartzeko prestatzen direla. Laizter 5 minutu eta deskantzua izango ditugu. Guk ere deskantzua eta zuek bai gure hau entzutez. Hor ikusten du 8ak, baina oso gogorra itzol, kontaktu horretan ondo itxidio. Eta Zigor kolpea. Bai, Ordizia Arrasateren alde.
Ondo hor gogor eutxi dugu defentsari. Eta balaia berreskuratu eta orain Aitzole kostikatu egingo du. Alboko sakea bilatuz. Ondo eutxi dugu. Bat gutxigo izan da ere. Bai. Hori esan duzuna? Gol luzea Aitzole, ez dakit aterakoen, bai. Ez ba. Hortxe onda, Eta hemen, nik uste ez dakida zer den. Konzentrazio falta jokalarien gati, baina defentsa eskaixea. Bai, horrez dute, agian denak Aitzoletan konfiantza jarrita. Bai, Atera bezalako, baina beti ez da erreza izaten. Defentsa serioa, Ez du da. bai. Katu. Koronavirusa ez delakoan. Ez proba egin dugu, prestarenak. Hale, berriz ere baloia aurrera kalori zaie. Beste uztarte bat izan dugu. Ea ba, zer moduzu baten den. Bat gutxiago gorekin aurrean, ez da eraza izaten. Baina bueno. Askutara jokatzen dugun eta abiadura pixat ematen digun jokulari. Orain uste du 8 gabe, hori arrasatekoak. Momentan ausentzia eta alare formak ondo berreskuratu baleia uztartzetik. Abiadura handiko jokalaria da. Hori uste du 8, azkarri katzeko amagoa egin du baino. Ondo, defentsa nago. Adi jokalaria. Eta pena bada, hainbeste esfortzu egin baloia berreskuratzeko eta... Galtzea baino. Ikus dagoen alboko sako enten. Ea ba, hemen pare-parean dugu. Egokia, takea. Ondo jokatzen, atzean. Bai, oso ondo bilia eskuekin. Barrura orain pausua. Eta... ondo... Bai, lehenengo fase ederra egin dute, Bilbotarrek. Metroak irabaziz. Parkaje oso ona. Bostak. Zehazki, hori esan dizuet, barkatu. Ondo jokatzen Bilbotarrak eskutan. Bai, hor Xavier Narbaizak. Bila, saio sartu benale. Anaia. Izan du, bai, Andoni Narbaizak anaiak. Ba, hemen anai pareja batzuk baitugu. Guraso garreroteko muko anaia dio. Batak ensaio eta beste golako defentsa. Bai, hemen Narraizatarrak, Azurmenditarrak ere baditugu. Bai. Zeinek esango luke? Baina bi familietan, bat aurrelari eta beste atzelari. O, 3 laurden, markatu. Mix, ez da polike. Bai. Denetu izan da. Hene orain, ezakit aldaketa edo txartel... ez denbora geldita hor, ikusten dugu Aimar urarekin. Ez gara bakarrak garriarekin. Ez. Jokalariak ere ur falta. Hauek ure Aimar, bai. Bueno, baita. Hor ikusten dugu Joseba Julenekin entrenatzailearekin hitz egiten. Zer esango ote dio. Bai. Orain COVID-aren asunto honekin ude ateare nahiko komerik emate joan gauza bagaz, bakoitza bere boteietik egan barra dauke eta... Aurkitu zazu, 10 urteetan hartzen zurea lehen bailean. Zer ikusten dugu, jokalare bultan dela eta Bai. Hortaz, anizketan ari da epailea arrasateko jokalari batekin. Baina, esan eguzki ere bete jotzen ari dela eta... Bai, COVID-a ere aipatu dugu eta gauza honek, virus honek talde giroa iteko nahiko komeri. Afarik eta iteko lehenago bain arrasateko eta elkarra zautzeko aukeraiko gena afarik itea zen. Baina COVID-akin ezin da, eta orduan giro hotza eta oindi nabariko da. Hotza ez, baino ez, hotza nio jola elkarrain ondo ez ezautzea ez. Bai, dagoik pena bat. Bai, azken beste jarduera batzuk eta ikia ondo tortzen dela ekipoa formatzeko eta elkarra gote ulertzeko. Bai, balea galdu gordizia arrasatek. Eta Bilboren alde. Abantaia gainera. Zigorko lukea, osko gustatzen eskondari eta...
Inautek orain mikrofona eusteko eskatu dit, bera nekatu egin dela. Mikrofono bakarrarekin moldatzen ari gara. Bai, baina moldatzen ari gara, Bai, partio amateurra da eta... Bai, gure amateurrak. Amateurra da. Bai. Barkatuko duzuelakoan. Baina moldatzen ari gara nik uste. Bai. Bai. Ikustezagun alboko sake hau. Laizter deskansora joango garela ere komentatzeko. Bueno, oain arte txatetik zehoz esan dezuenak, oaintxe jarri deutxata. Bai, kontu hori zein dutzeko okurrik joain arte, baina nahi zuenak komentatzeko, eskuminen horbaiti, zehozen horbaiti, o gurire zehoz esan nahi guzue, gu txata irakurtzen nahi geha. Neskalaunei ezkontzeko eskaune balin badiezue, esan lasai, lotxik ez daukeuta. Hortako izan behar. Dios, bai. Oire, COVID-en asunto izango da. Bai. Neskatan iteko ere nahiko lan. Bueno. Bai, partiura. Bai. Beste zigor golpe bat. Ez dakit, atxeden aldia noiz iritsiko esperoan ega izango dira ordiziarrak eta arrasatearrak. Ea dinamika honekin apurtzen dugun eta baloiaren jabetza gehiago dugun. Hemen animoak ikusten ditugu, bultza arrasate esaten dute txatetik. Bultza. Edan, gehiz ikusten dubertutela eta Bilboko gazio bultzak. Bai, Juan Masaratek goran eutxina izan dio baino, pena partida. Bai. Ez da bat lehenko zatean bateko modurik egokiena. Orain elkarrekin hitz egin, zeak egin diren nahi eta hobetzen saiatu. Bai, launaren ordulari minutu geratuko diren. Hor geldituta ere gona denbora ez. Bai, haiekoa ez dakik gelditu duten, beraz, ez dako hau erreferentzia zehatzik. Ikusten ditugu, arrasateko jokalariak. Hemen eneko kuestaren animoak ere baitugu. Egurre, kanpantzar, arrasate, ordizia, bultz. Eskerrik asko eneko, kuesta. Eskubinek? Bai. Eneko. Ordiziko jokalaria. Gaztea da, baina, jo. Bai, bere lehenengo urtea du hemen seniorretan. Aborea badu. Bai. Ostiko ez du sartu, eta atxeren aldira. Beraz? Esan internazioa ere badela txata, bai esaten digute. Beraz, bueno, hemendik 10 minutu arte. Hori da, descanso. Aldaketak egin ditu, Arrasateko dintzet, pentsatzen dut bilbotarrak bai. Volvemos a decir ahora, pues porque Gonzalo está en el campo, después de un año y más de un año, así que seguro que está muy feliz. Sí, nos alegramos mucho. Sí, y otra vez recordamos que mandamos recuerdos a Argentina. A ver cuándo estáis de vuelta a visitarnos un poco. Bueno. Primera acción, muy bien, oso hondo al jugador, muy bien. Oso hondo. Oso entxufauta atera die. Bai, oso ondo, bizi jokatzen. Pena horrendu harrapatu dute, baina alare aurrera. Baina ba, ze joku mota egiten duten orain. Bai,
Hor araina gazteena. Bai, pena pase aukera ona zen. Iñaki Lari aurrera. Bai, beak pase polita eman du. Oso ondo, Arrasatearrak orain. Bai, kanpantzar, judizia arrasate ez da. Bai. Ezagutzen dituen bezala. Claro. Oso adi bilboko jokalaria, baina... Jokoz kanpokoa. Bai, horri asusto izan dugu. Segura ez ikusten da. Eta pena bat, ez ditugulako azurmentarrak biak batera jolasten ikusiko, aldaketa egon baita. Esango nuke Beñaten partez Asier González sartu dela, 16 zenbakiarekin. Bere lesio batetik bueltan, eskumuturrekoa, ikusten dugu eskumutarra dazpada ere bendatuta duela. Bai. Ea minik hartzen ez duen. Mejor prevenir que curar, ez da? Inaut. Bai, ala esaten du, bai. Ea da, oso ostiko politia bota du Aitzolek. Bai, beraien bosteko marran. Ea da. Oso probable mola jokatzea ez da inaut esan. Bai, ni aurrelaria ez naiz, baina... Bai, pena. Bueno, ez da oso txukun atera baino, alare balei arreskuratu du Iñaki Lariok, barrura doa. Dartxu, baina alare gogo reutxi dute defentsari pilotarrek eta atzera bota dute zerbait, baina... Bai, ondo, xoa, eta zor golpea. Bai, jokoz kanpo berriz ere. Lehen zatian kanpantzar deitu kaldeo, ekipoi. Nik Arrasate dituko nik eta listo. Bai, ateatzen dara. Beste ostiko goxo bat Aitzolek. Ea ba, oain ematen do bilbotarrak diela lehenengo zatien Ordizi Arrasateko iten zituen golpek iten nahi dienak. Eskerrik asko. Hola. Bai. Ea ba, orain bai txukun atera da, baina Juanma Asabate amagatu, ia barrura iritsi da, baina ondo gelditu dute, ala ere, baloia kanpantzarran alde. Gonzalo Garari bila, Bai, hor zehaz izan da. Gogotxu da dela. Ikus ezagu, horrek usten du, baloia jasotzeko prest dagoela, emango aldiot, eta, pena baloia galdua. Balon injugable esaten dana. Jolastu ezina, esango nuke. Bai. Ea ba, pena bat. Orain epai jauna Gonzalo eta Bilbotarrot egin izketan. Bai, esko eman dira. Ea ba, zelaiko gauza zela egatzen dira. Ostra, berriz ere. Arrasateko 17 zenbakia txiki xamarra ote den. Talona hori bezala jokatzeko, baina... Bai, zerbait. Sor... Atzera. Zorroltea zirte. Normala da. Izan da. Bai. Ezin gehiago eskatu. Bai. Muy bien, tú, vale, va, aguanta. Orain Bilbotarrek ostikatuko dute. Etzen erresa, eskuiko hankarekin eskuiko marra nahi hartu, baina... Bueno, ez da joan txukun atera ez da. Horentxe, Jonut berriz ere barrura, gana dukaleratu izan da, baina... Ez da baitzak erik emendik aurrera. Pilotarrak tuxean. Eskuka jokatuz. Gogor defentsa. Eta baloia eskubatu. Bai, Aitzolek lasaitasuna eskatzen du. Bai, burua duen jokalaria. Gonzalo amorruz beteta dago, baina lasaitu egin behar dira horako antxietateak. Eta makietara jokatuko dute.
Aukera ona ez. Puntu bat lortu eta 3 puntura geldituko gara. Lehen txugun ibile da esplikatze lanetan eta orain seguro ere. Teorian ustiko erraza da, erdi honetago, ez dago zorruti. Baina guk zein gai esateko guk segura faia nula. Baina bai, ikusi duna batio ez da baina. Bai, eta bendi 35 minuto falta die, bigarren partida hartu eta ondo 3 puntutara gelditzea. Lasaitasun pixkatekin ez, gero gaina baloia berriz ere guk jaso eta aurrera. Ikusten dugu txatean, que Grande Gonzalo volviendo a jugar. Sí, la verdad es que sí. Nos alegra mucho. Postura xelerrea du, ustikatzaileak. Baina dena azaldu izaten bakoitzak bere maniak eta bere posturak eta bere gauzak jo. Arrasta. Postura bat egin imagino beharko duzu bat. Bai. Bueno, 13 partida despedida. Chavales, cabeza arriba, queda mucho tiempo, va. Venga, que te sigues curando. Batu dira eta Dudela eta ez da inoiz. dago Zarraken, bai, hola pixka molestatu eta atzera ditea. Oso bai, goran harrapatu du. Besteak ere hor eutxikio bere eta aurrera egin. Bai, normala ez da harrapatu, baina... Berriz ere Aixer González, portero. Bai, Bai, rekortako nuke baina hori ez dut. Bai. Bai, zensurateko dute. Egune alaitzen dizu gara txalda. Bai. Zago. Jugaz ondo uste, ontsualizatu uste. Bilokoak mutiko handia. Hora mazazpia eta 3 tankera kanpora joan da, alboko sakea itzorrek beste balko goxo bat bialdu sartu gara. Gorka dugu bisitan, azkenan erabaki etortzea.
garaia bazuen. Epa, txaldeon, Antoni. Bueno, atzerapen bat izan dut, eta horregatik bai, da horregatik izan naiz orduan iritsi, baina, bueno, hemen garaia danik partida gozatzeko. Zordizentzako tuxa izango dugu, ia 5 metro. Zuekin hemen egotea, beste batean ikusi ez, entzungo dira zuelakon. Venga. Aurre hau. Ja. Saiatuko direla, Ba, esan behar, non ekizaino bain jarriak endu ezu. Nein hautan ikomentzen ari nien guzkik bete-beten jotzen dola. Bai. Zela erdiraino taldea eta bere intzat izango da alboko sakea. Izan da, aurrean doaz biltarrak. Gelizko dire. Horrela, baina zutik eta ia, 21 beraino iritsi dira, baina gainera pilotarentzat Horrik zarraskoterena. berriz ere bilatuko dute. Horrek. Horratu horretuz. Ez da asko... Bai, ez da asko harri azkenean... Ikus ez dagoenea ordiziarrak lapur. Ordoa eta... izan ondo hartuta Ordizkarra berezkoatu Iñaki Lariok Juan Marentzat Baitzulekin saiatua, baina ez da pasio nahi izan. Oso pasio, horrean zen, jokaldia txeputxarra zen horrela. Ondo gelditu dute eta bueltan beste alderantz kokatuko dute. Horreko Rakazeon toki berbera, baina erretenida berriz ere harrapatu gaituzte horietan. Bitartean txatera joko dugu orain, hemen eneko kuestak atxaldeon gorka dio, zoz esateko kuestari. Epa, Cuesta, atxaldeon. Eta también tenemos que decir que aquí podemos, Fabián Mauricio Vázquez dice que qué alegría después de casi un año verte de nuevo en la cancha, hijo querido. Pues sí, nosotros también nos alegramos mucho de que Gonzalo esté de vuelta y él seguro que también estaba con muchas ganas y es muy bueno. Sí, justo después de un año además, estamos viendo además desde que ha entrado protagonista en varias acciones y que le vemos muy bien de vuelta. Sí, con muchas ganas, muy bien. Ahora cambiaremos al euskera de nuevo. Bai, lehen inotan komuniketan dut. Ikusten dugu bilbotarrentzat babia, zelai erdian. Ondo harrapatu Gonzalok. Bai, oso gotxi igo da hor defentsan. Errolain.
beste plakaje bat, Gonzalo oso ondo. Eta ze Bai, hor, bi jokalaren artean edo, bai, uztartzea ez da. bai, no, seguro, ze gertatu den, bai, Habana. Ordiziarrena, pitatu du ezakitu. Bueno, Arrasate Ordiziarrena, berreskuratu eta aurrera erori zaien, agian Bilbokoen eskuetatik baloiak kenduta aurrera erori zaie. Hipotesi asko, Ez da ondo ikusi gertatu dena. azkenean uztartzea, hori da balioena, epaiaren erabakiak. Bitartean komentatu bihar 12etan ere hemen beste norgehiagoka bat izango dugula. Anpordiziak Lesabei esen norka jokatuko du. Bai, talde Valentziarra. Bai, ematen du ja etorriko ziren da, egualde ja uste beraekin ekarri duela, emiken berokin. Bai, aurreko astean izan duen nebi eta harri da, asteburu norako euraldi ukitzea, baina... Pozgarri ere, bai? Bai, eskertzen da, bai. Euraldi ona izango daltan biran bihar partidarako. Ikustiko ez, ezin da ez ikusi, baina, bueno, etxetio bintzat astasun bizitzen. Bai, jokalarintzat batez ere. Bai, bai. Orrostikoa, Ordiziarren defentsa antzerantz bilatzen du. Eta... Bai. Presionatzera den jokalaria, ostikatzearen aurretik baitzegoen. Bai, ja, orain aitzolek beste ostikoa joko duen, edo ze egin bote duen. Seguraski alboko sakera ostikatzea bilatuko du. Hor da, ostiko ona, metro asko eginik eta... Bai, entxegutik 5 metrora. Berriz ere. Orain markagaioan hiru azpit igoatz. Ea oraingoan puntuak ateratzeko aukera hau aprobetxatzen dugun eta ikusiko dugu ea ze erabakitzen duten oraingo alboko sakean. Zuk ze uste duzu Molarekin jokatuko dutela edo aldendu nahi dutela baloia kanpoaldera, ze uste duzu Gorka? Bai, logikoena lana biletea izango litzateke, Mola. Gonzalo altxatu dute, ondo hartu dute hor, eta bai. Ea ondo esaten duten, filurera doa. Bai, gogo rotxi diote hor. Jomak kanpoan jokatuko du. Bai, Aitzole, Iñaki Lariorekin. Gelditu dute zela erdian. Eta bueltan, hor oso adietzegoen baino, bueno, orain, abantaia haute Bilbokoek. Bezarri baloia horrean zerbiz egin, baina hor lutarra berreskuratu eta... Hor bateman mina hartuta dagoela dirudi. Azkar sakatu alboz Aitzolek. Zela den guztak egu baloiarekin, ondo astunekia. Ondo utzi dute eta atzerantz botatu dute, baina lurrera joango da. Eta hortik Arrasate Ordiziarrek berriz ere jokatuko dute. Zela erdian, Oier Azurmendirekin. Bairu de mina hartuen jokalaria ondo dagoela. Asel Arzamendi, kaskoak kendu du. Beroa, kaso. Agobio egiten du, Atzera ostikatu eta ondo plakatu dute. Bilbotar jokalaria eta motzean jokatuko dute orain aurrelariekin. Zati honetan bizitasun gehiago ari gara ikusten. Bai, asko mugitzen ari da baloia eta fase asko egoten ari dira, plakaje asko. Ikusak egun bastante luzatzen ari dela epailea. Hala, partido dinamiko bat ikusten ari gara. Bai, gustosa hori eta. Pilotarrek ostiko abiatu dute defentsatzean. Eta baina oso ondo kolota da Aitzol. Hori egintzaio defentsa utxita. Eta zor kolpea, Ordiziaren alde, retenia. Arrasateren alde. Ikusi dugu bi taldeak hortan faiatzen ari direla. Eta beste aurkoko taldeak baloia berreskuratzen duela. Olako horraketan. Berriz ere, ostiko bikaina, Aitzolek metro asko eginez. Alboko sake bat. Beste Aitzol ere esan dugulen ez duela jolastiko aukera askorik izan aurtengo temporadan. Bere lana dela eta, praktikak direla eta. Kazetaritza ikasten izen da EITB irratian lanean ari da.
praktikak eginez. Seguro. Bai, seguruenik aitzoleko baino hobeto egingo du lan hau, baina zelaian dago jokatzen eta Egin behar. ikus dezakegu bi aldaketa Bilbotarren partez eta beste bi Arrasate Ordiziarren aldetik. Baina jokalarik arnas hartzeko aprobetxatuko dute. Azken minutuak biziak izan dira. Zelaian egoteko aukera dutenek, jokalarik eta ikusten dugu osoan animo asko ematen ari direla, bi ekipoei. Ez da jende asko, baina Covidaren gatik eta bar, Zelaia baina antolatu behar zutenak eta azken notatzen da giroa ez da betikoa, baina bueno. ez da gardina, baina aldena egiten da. Gertatuko dira. Ordu aitzolek luze atzera zabaltzeko aukera zuen, baina Pena alde egin dio Aleiak hor, Bilbok berreskuratu eta orain ager alde. Ai, Ostikoz defentsa gainetik kentzen saiatu da, baina kanpora kanpora zuten eta ustartzea. Hemengo barkatu bigarren zatiaren erdia jadanik egin du. Eta oraingoz markagailuak 10-13 jarritzen du. Azken 20 minutu hauetan Arrasate eta Ordiziarrak gai diren gainetik jartzeko eta partida irabazteko. Hor da, melea Bilbotarrentzat bolea ateratzen dute. 10 zenbakiak, gurutzea bilatu eta bikaina plakajea Juanmak. Zer iruditzen atea pixka bat ireki eta aireatzen dugu, beroa. Bero da hemen kabinan, eguzkiak jotzen du eta Eta Covidarekin ere aireatzea ondo etortzen da, ez da? bai, noski. Azkenean hemen barruan bi pertsona naiz eta maskaria jarrita eduki ventilazioa komenia. Bai. Orain Bilboko pilarra aurrera, gogotsu, indartsu, metroak eginez. Ikus ezagun Bilbok orain beste ostiko bat eziokatu du, baina kanpazarreko defentsa adi eta jokoz kanpoa zigor golpea Bilborentzat. Bai, Bariduri Ordiziarrak defentsan jokoz kanpo zeudela. Bilbotar 10 zenbakiari asko gustatzen zaio defentsa atzera ostikatzea eta oraingoan ondo atera zaio. Zigor golpetik berriz ere alboko sakera ostikoa bilatuko du. Ikus ezagunea oraingoan luze. Bai, nahikoa metro egin ditu, 22 barruan, Ordiziarren 22 barruan sartzeko. Bai, bosteko marraraino. Osteko marran plantatu zaizkigu. Ondo aprobetxatu ez dugu punturik lortu, aukera izan dugu. Ea azti ibiltzen dire defentsan eta jokaldia defenditzeko gai diren bertakoak. Bai, ondo gelditu dute mola. Eta ia balea berreskuratu ere bai, baina Bilbotarrena da. Bai, txukun, barrura zapaldu baina gelditu dute. Bai, Eta zigor kolpea, defentsa, eta zigor kolpea kanpazarrenen alde. Dezakegu hor ostiko pikain batekin berriz ere metro asko aurreatu dituzte bertakoek eta alboko sakearekin jokatzen jarraitzeko aukera izango dute. Ikus dezagunea orain zemuz alboko sakea.
Bai, agian atzean jokatuko dute Gonzalorekin, azken albokoak ondo atera baitira, modu ontara. Eta bai ala da. Hala da Gonzalorekin. Aitzolek atzean jokatu du, ikuste du oso aukera paregabea orain, ea eskuekin jokatuz, oso ondo baina Asier González barrura hau da, indartxu eta... Baloia erori zaio tamalez. Bai, Agian hor askotan hobi izaten da gordatza, baina aukera ona horikia zen. Ondo ateratzen balen bazen, baina ez da ala izan. Eta mina hartu dela dirudi. Txorkatia agian okertu edo zapaduren bat. Baina ematen du jarraitzeko. errenka ikus dezakegu bere posiziora itzultzen, baina badirudi jokatzen jarraitu dezakela. Eta uztartea izango da Bilbotarrentzat. Ez Asier gaizki minduta dago, aldaketa eskatzen du. Defentsa hau mantentzen saiatuko da, baina ezin da egon. Bai, Era bat minduta dago, txorkati entzoz egin du. Lurrera bota da, Gonzalo ere bai. Gonzaloren kasuan agian nekatuta dagoelako izango da. Edo ezakit min hartuta dagoen behar ere bai. Atentzio nahi, atentzio. Xerre hor dugu, ea norbait gerturatzen den launtzea. Bai, denbora gelditu epaileak nik uste. Jokalari lurrean daude eta Xer, bai ezagola jokatzeko. ea Gonzalok zer duen. Gonzalo jarraitzeko restu. Nik uste Aldaketa. Ez? Ez dute... bai, bi jokalari sartu dira zelaira. Gonzalo aldatu dute. Bai. Eta bi zenbakia eta bestea Malagoa, Beña eta Zurmendi. Baita ere jokatzen diren Oierra Zurmendiren anaia. Bai, orain bi anaiak zelaian. Bueno, eta... Aquí cambian a Gonzalo, ahora hablo en castellano para que también entienda el que tenga que entender. Y buen primer partido de vuelta y de aquí para arriba. Sí, le hemos visto muy activo desde que ha entrado, muy participativo. Ya que supongo que después de un año pues tendría muchas ganas. Nosotros también pues, nos hemos emocionado al verle tras tanto tiempo. Y parece que se ha hecho algo de daño, ha salido con molestias, pero ha salido por su propio pie y no creo que sea nada grave. Euskera botoko ga. Eta albokoa izango da Bilbotarrentzat, zelai erdia eta 40 metroko marraren artean, bertako entzelaian. Alboko sakeau. Hor aztibilida jokalaria baino ez ordizi arrasateko, baino ez berreskuratu ala ere katxa eskuetan Bilboren aldetik eta metro galdituzte, baina posesioa mantentzen dute. Oso indartxu orain plakajea arrasatekoen aldetik, baloia marretzat beste ostiko bat, baina eta Azurmendik ondo tomatu ala baino, pena alde egin dio, ez zuen espero. Bai, ez da zuzeneko golpea izan, jaso eta aurreran zero izango beraz abana izango da, bestela ostiko bat zuzenean kolpatuz gero ez da abana izaten, taponatze bat bezala baizik. Hor azken hartze nahi zala ez zerbitzaio, hor taponatze beste gauza. Hartzeko saiakera hortan aurreran zerbitzaio. Nire uste ez zuela, espero hori baloia mundu horrak izan dela ikusen bete-beten berean azetorrela baino. Bai, zaila da horlako baloiak eskuetan hartzea. Ea uztartzea. Sartu du. Orain gogor arrasatekoak, hor... Bai, maleak asko biratu du, baina Bilboko zorti zenbakiak balea hartu du eta bere izango da. Jokalaren arteko desadostasuna egon da, baina ez da gehiagora joan. Eta Bilbok jarraitzen du balearekin. Bai, ondo ari dira posizio mantentzen, baina eskuekin jokatuz, beste ostiko bat, ostiko luze, baina
Uste zagun Eikok balia ongi erreskuratu, este politia egin dio eta ostiko na. Hor mina hartu dela dirudiala ere. Bai, ez du... Ostikatzarekin Bai, era minuta dago, era minuta. Defentsa gainean zuen eta akzio hortan min egin du, badirudi bastanteko izan dela. Espero ezer... Minez bueltaka zen lurrean. Ikus ezagun ba, orain denbora geldituta. Duela aste batzuk ere beste... Jaun Perezek min hartu zuen. Min asko baina... Bai, lesio itxusi bat izan genuen. Bai. Markaje batean defentsorea orkatila gainean eroizitzaion eta guztiz bihurritu zuen. Bihurritu eta hausi ere bai. Bai, Bai. Etzen hona izan baina, bueno. Hemendik animo bialtzen dizkogu. Operazioa ondo irten zela badakigu eta animoak hemendik. rehabilitazioare ala joan. Bai. Gizon gogorra eta seguro berriz izango dela haizean. Heizeko gizona baita. Zakegu denbora geldituta dagoela, jokalari ikure dateko aprobetxatzen dute. Ez du ona ematen, orain lurrean, orain beste negiago inguratu da. Ikusi zakegu entrenatzaileak, fisio bar. Bai. Ez dakit, Arduratuz. ez dakit etxetik ikusten ari zaretenok zerbait ikusi duzuen. Zer gertatu den, zer uste duzuen, baina, bueno, ikusiko dugu. Ja, espero zer larria ez izatea, baina ikusiko dugu. Isik gaude, baina hemen jarraitzen dugu. Itxaronean. Ea, zer duen. Zer interesgarria. Panorama igualike. Bai. Ezkeu, altan bira duzula. Jakintza ikastolare horri ikusten dugu. Arratxate da eta guzkiak albo ziotzen dut eta itzal batzuk daude baina. Ontsi izaletan guztu harriko nintek genie, bero. Bai. Guzki kontran dugu baina, begietan ematen dugu eta horregatik, parte batean horregatik ezin izan dugu guztiz ondo ikusi. Bai. Akzioa. Ikusi ostikatu dela eta defentsa gainean zuela. Agia. Gehiagoz. Ostikatzean, horrela bueltatzean, eta gainean hori zaio edo. Ez dakit. Horrela gozatze bertatuko zen. Nolare, utxik ikusten da, eta baina arraro ja oitut, desratiz, osea, armaietan jarraiak ez egotea, azken urtea ala izan behar izan du eta, baina, bueno, espero dugu, pixkanaka, egoerak demorakin, berriz egatetzen. Bai, azken nia urte bete. Bai. Aurrek lehengo urteko martxoan jokatu zen azken partida. Barcelonaren kontra esango nuke. Ez esango ez dakit ez baitakit. Ziur, baina horaz esango nuke. Joan behintzat, ez, jokatzeko aukera bada eta etxetik ikusi daiteke aurrengo Artira baten ez ondo funtziona horre transmisioak. Baina, nobeda da badauan Eiko altxatu dute. Bai, laguntzaz. Bai, hor ikusi zelaitik. Bai, Antonio Torresek lagunduta eta beste ez nago ziurtzen den.
Baina, bueno, Bai, esan duen bezala badirudi eskuineko hanka dela, ostikatu duen hanka bera. bai. Eta, bueno, espero dugu hemendik esan marko dugu ere ea ezer larria ez den eta animo. Animo. Jokora bueltatzen gara, alboko sakea, Bilboren alde. Oraindik 3 azpitiko batz. Hementxe gu gorka lehengo urteko partida hori begiratzen ari da. Asmatu Bai, ditu, bai. esan bezala, bai, Altamiran azken partida Barcelonaren kontra izan zen, tamalez 2 puntuz galdu genuen, 35 eta 37. Eta hori izan zen ikuslegoak Altamiran bertan ikusi izan zuen azken partida. Bueno, esan behar da, iraian ere armaietan jendea bazegoela, egon zen Bai, behia eta bai. batzuk egon ziren, aukera hori irekia egon zena, barkatu bain txaloak entzuten ditugu ikonalde. Eta bueno, Arrazi duzu, lehen esango nuke denbora lehen hilabetean, 2 hilabetetan ikuslegoa etortzitekeela Altamirara, baina ez, lehen urtean etortzen zen jende berbera. tarte utzi Sian arten eta aforo asko mugatu zen, baina bintzat zeu zezan, guain noire ez. Bai. Oain partidan laguntzen duen jendea besterik ez da bertan. Bai. Gure gara ez da lagundu molesta egiten duen, baina... 10 minutos, chavales, va, concentrados, disciplina. Vamos. Horrentzuten dugu batzu animoka, Bilbo aldetik 10 minutu bakarrik gehitzen diela, eta hala da. Agian pixka gehiago ez, bai, luzatu bai, egin dugu. denbora askoz gelditu baita denbora. Bai, Lehenengo Asier eta Gonzalorekin minuturen bat edo gelditu du eta Feikorekin 3-5 alduko zen. seguraski bai. Bueno, baina alboko sakea, Reize Arrasateren alde. Ea, aukera hau aprobetxatzen dugun. Bai, ea ondo irteten den eta baloia zabaltzeko gai garen. Ba ez, galdua baino berreskuratu egin dugu. Bai, Raka bea, ba ez, Raka baldu dugu eta bildutaren zat da baloia. Beize hor bertan, nik uste hor haidi 15 horretan jokatzen, itzala dauta eta seguru hor guztua dela euskita ez du eta nahi, baino. Bilboko balea ondo mantentzen dute, Iñaki Lario gor kakajea. Uste dagoen orain zuzioten den ostikoa arrak, lehen esan du asko ostikatzen duela jokalari honek. Eta oraingoan ez da zer esaten duen Marrazainak eta Bilboren aldeko izango baloia. Alboko sakea Bilboren alde. Hor Iñaki Lario ikusten dugu hor badirudi beak atera duela baloia, eskuarekin eman diola. Eta bueno, alboko sakea. Bai, lehen aipatu dugu jokoa nahiko dinamiko izaten ari zela eta Lo hartu dela badirudi. bai, Bueno, azkenean zaila da ere maila mantentzea, 80 minututan. kolpe asko, aban asko Bai. dira. Guain bai Bilboko oso ondo ataken, metro asko eginez. Eta gure 22an sartu dira. Metro asko egin ditu egalak. Bai, hemen ikusten dugu ostiko bila, berriz ere ostikoa, marrak. Eta oaingoan ondo atera, Gurutzatu bat, baina- oso ondo Azurmendi, Beñat Azurmendi eskuz oso ondo ibili da hor, eta baloia oso ondo babestu du. Bai, Ordizarrek atzetik jokatzeko aukera izango dute. Bai, ea, Juanma badoa, Horrek irten da. bai, ia baloia lapurtu eta baino ondo mantendu. Ea, Es une, es une, berriz ere, horrelarekin jokatuko dugu motean. une, Betty, es une. Niko goita bigarren gaude eta kanpora guztiko abiatu. Eman indio jokalariari. Jokoan da baloia, Bilboko erreskuratu oso ondo hor Beñat Azurmendi adibilida eta plakatu egin du hor segontakian, baino hala ere ez dira notizionak Ordizi Arrasaten entzat. Ez, Bilbotarrek dute baloia oraindik ia Arrasate Ordiziarren 22koan. Bai. Jokatu, lau zenbakiaz, ondo plakatu. Jokoa berriz ere ritmo hartzen ari da, baina hor amarrak pasabiatu nahi zuen jozu aukerarik izan eta ondo plakatu dute. Bai, ondo ikusten ditugu defentsan bertakoak, plakaje gogorrekin eta
Bai. Ondo. Berriz ere motzean metroak egin ditu, hau ezin izan dute beste bezain azkar bota lurrera. Baloia hortzik atera, bai, eta oso plakaje gogorra. Bikaina. Berriz hor bost emakia, baina belotarrak irten dira. Oso adibiliar eta hortzarra esaten za baloia, Juanmak eskua, baloia, barkatu, Joseba Kostikoa. Erdialderan, Bai, belotarra berreskuratu dute eta bai hor Juanmak plakaje faiatu, baina Azurmendi, Zarra, orain heldua, oier, gitxi da. Bia nahi baitauzkegu zelaian, oier. Berriz ere motzean belotarrak aurrelarekin. Eta behinat. Ikusten dugu bat zenbakia. Rak azkarra eta kanpora jokatuko dute belotarrek. Eskuz oso txugun hor. Eta alde egin du, ikus dezagunean defenditzen du. Ekin du plakaje bat, paseo, baloia jokon jarraitzen step bat. Abantaia, Bilboren alde, plakaje altua eta denbora gelditu du. Zer izango dute da, txartela. Txartelo bat izango da, plakaje altua batik, ez nago ziur, baina Hori ematen du. bai, hori da. Bai, eskua poltsikura doa. Eta hori erakutsi dio. Bai, ja, atera aldio. Josebari kerrez nago, baina euski bete duten jotzeta ez da ikusten baina. Bai, hor azken zaila izan da ez hor eroitzena izan da giltu nahi izan, baina... Ikusiko hor ikusten dugu zigor golpea berriz ere albokora ostikatzen sietuko eta erre Schmotz albokoa izango da 5 metrora, Seira. Ez dugu ezer ikusten egorka hemen eguzkirekin komerik. Saetu nahi esan geluz aldatzen, baina baindiko okerrago. bertan kabinan gauden tokitik Bai, eguzkia kontran dugu. hor mola formatu gula ikusten dugu. Bai, Alare ez da aurrera zatzera, defentsa nahiko ona txuna, baina hain bai aurrera kado hori. ondo estrukturatu dira orain bilbotarrak, baina Ja. arrasate hori zerreko gor kontra. Bai, hor txortxa biltza. Bai, lurrera joan dela bilbotar bat, ez da entxegura iritsi. Eta hor jokatzen dute 10 zenbakiarekin, atzea. Alde egin du baliak, ikusten orain. Puerka Eskuratu. izaten da. Ondo gelditu dute hor, aukera izan du, baina balea ematen du. Bai, berreskuratu, metroak egin eta Piskan lo hartu dute ez, hori zi arrasatekoek. Agian azkarrikatxe aukera parean zen. bai, Eta plakaje sisteagatik usten dut. bai, ez dut ondo ikusi nik ere guztiarekin, baina seguraski sorbadarekin bakarrik plakatu du. Itzale baina estiko luzea, berriz ere. Jakin behar da plakajea egiteko gesto ondo egin behar da, besoak izten. Azken hain beste itzaiten bat neko biten da, eta kosta egin. Bueno, a ver, bain, alboko sakea, ordizi arrasateren alde. Ea, zer atenatzen den oraingoan. Handik 3 puntu azpitik markagailuan. 10 minutu faltan gure kalkuen arabera, luze joan da. Eta Bilbokok berreskuratu. Bai, ba ez atzen. Bai, engainatu egin gaitu. Arrasate kontra egin nahian rakean, baina ez dute zer lortu. Gora joan da bierra Azurmendi. Bai, hor ostiko esken ikuste ditu Bilbokoak. 10ak berriz ere ostikoa botako ditudi. Eta oso txukun atera. Iritsi bainat,
Atxegoa izango da bilbotarrentzat. Oso jokaldi txukuna. Amarrak danik bost bat ostiko jo ditu eta oraingoan zoragarria eta zaio. Eta antxegoa makilpean. Ikus dezakegu Arrasate Ordiziarrak asko bildu direla zelai erdia inguruan, defentsan, eta baina zegoen kanpoaldean. Bakarrik zin izan du ezer izan, esan nuke 3 jokalari zedela bilbotarrak. Bai. Marraren ostiko pikren batez, bakarrik gelditu da bilbotar jokala. 11 zenbakia. Jokaldi txukuna, esan behar da. ¡Vamos, Kiwi! Sí, muy bien. Ostiko hau ere printzipioz, erraza dirudi. Ea sartzen du, ez duen sartzen hori eskertu nuke, pixka hartu gaituko zen markaioa, baina nik uste... Jadanik 8 puntura Bai. eta... Bai. Transformatu bat baino gehiago beharko lukete bertakoek. Gure kalkulun arabera 7 minutu gehitzen die. Ez da egoera bikaina Ordiziarra esatentzat. Ikusiko dugu epaiak zenbat luzatzen duen. Eta zenbat denboraz eduki duen lehen erlojua geldi. Hemen 16 zenbakia Bilboren aldetik atatzeko prest hartu aldu. Bai. Egitik joan da ostikoa eta 10 puntu gainetik takiko dira bilbotarrak. Bikoiztu egin ditu, 10-20. Bikoitza. Baina matematika honak antena. Eta hoi aspaldien nuen loiten, Baina ingenieritza ikasten edan zuzea. Kriminologia, ez da matematika askorik izango. Bai, aurten ukio asignatura bat, Piskat inbarrezen dena, baina... Bueno, partidua ez da, orka. Lehen inautekin berdin hartazegu batzutan pixka da arretat egun geha. Zura hamburresa eta komentatzen dira baino. Ezkean zerren hartu duzu? Pulled pork hamburguesa bat izan. Jarra, Oso ondo baino ostikoa. Zura hamburresara baina ostikoare bai. Oso ona, ondo berreskuratu dute. Oso bikaina agian hau anaiak erakutsita, alainek esan dugu lehen Kroaziara joan dela, baina usten dugu goizen igual trukotxeren bat erakutsi dela, joan aurretik. Aitzole bain luze eskuekin, barrura pausa jo du, balea mantenduz. Eta ikustez haun, Jonut barrura, bai. Abantaia bai ez diote utzi askatzen. Hor belaunekin. Seguraski bilbotarrek eutxiko zuten baloia eta bereik bota. Belaunekin lurrera joan da eta orduan balea askatzen utzi hartza jo. Hala ere jokoz kanpo bat pitatu du bilbotarren partetik eta Aitzolek albokora ostikatu du. Ea hau, zen muzio baten den. Jokaldi honetan entxegua sartu ezkero beste bat bilatzeko aukera izan dezakete etxekoek eta... Azkarri huli beharko dira horretarako. Dugun denborarekin. Nabentzat doain denbora gelditu, badirudi hor... Norbait min hartu dagoela. Hemendikan armaietan norbait Eskozinen partidu ikustear dagoela entzuten dugu, hor Eskozinen himno entzuten atzekaldetik. Norgehiagoka 6 nazioetan lehen esan dugu Gales Italia bat zegoela, baina... Eta orain Eskozia... Inglaterra Italia... Hori barkatu, bai. Berrogeita bat eta 18 Italiarren ultik. Eta orain Eskozi... Orain Eskozia Galesen aurka izango du. Partidu politia lehenko asteburun Eskozi Inglaterra irabazi. Ja Galesa irabaztea zerbait dela esango nuke nahi, baina nor daki. Txukun ikusi nintu lehenko astean. Bai. Inglaterrak oso indartsua baitu. Azken munduko kupan finalera iritsi baitziren. Zelanda berriko All Blacksak gaindituta, baina partidu bikaina jolastu duten Eskoziarrek eta asteburu honetan ere
irabazteko gai diren. Bai, lehen esan Eñautek eta tatzen mendik irabazten partidu irabazten zuen aurka. Inglaterra kasu honetan, Inglaterra eta oraingoz Bilbo arteko partidua. Oso ondo eskuz orain, pena ez duela aukera izan, baina jarraitasun egokia ona, eta entxegua. Baina marrazaina adibili da eta denok ikusi gu, naiz eta ikusi nahi ez izan. Beinaten aurreatu izan dara esan Bai. dut. Eta partida amaiera. Azkenen ez dio gure kalkulu gaizkata die. Bai, ez dugu pentsa bezain beste luzatu, epaiak. Ja, bueno, Ez dut uste denbora askorik izango genukenik ez. partida irabazteko. Azkenen 10-20 Bilboren alde. Eta bueno, norgeioka polita. Eta eskerrik asko etxean ikusten egon zaeten guzti hori, eskerrik asko Gorka azkenean azaltzagatik, eta eskerrik asko Eñautia denik ezaguna hemen, laguntzagatik bai. Eta bueno, Eskerrik asko nire partez Eñauti, nire ordez komentatzen hasi da la partida. Azkenen nire itxinez komentatzen da. eskerrik asko, atxalduena pasa, eta horrengo arte. Agur!